Paperezko estalkiak erabiltzen dituzten saltegiei zerga berri bat ezarriko zaie erabiltzen duten estalki bakoitzeko. Araua berria ez bada ere, gehiago edatuko da eta besteak beste okindegiei eragingo die, oraindik honen gaineko berririk izan ez dutela salatzen duten arren. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan okindegiei eragingo dien zerga berria aipatzeaz gain, apirilaren 27an urtero bezala Baigorrin iraganen den Nafarroaren eguna aipatuko dugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Bartiluntzean sua piztu da Bokaleko etxe batean eta 3 pertsona ospitaleratu behar izan dituzte, horietako bat 16 hilabeteko haurra. Beren bizia zorionez ez dago arriskuan. Suhiltzaileek gaueko 9:30 aldera jaso dute abisua eta gaur goizean jada sua erabat itzalita bazegoen ere, hainbat suhiltzaileek bertan jarraitzen zuten ingurua zaintzen sua berpiztu ez dadin. Kalte materialak handiak dira ikus dezakezuen modura eta orotara 5 pertsona beren etxetik kanpo aterpetu beharko dituzte. Zerga berri bat okindegi eta paperezko estalkiak erabiltzen dituzten saltegientzat erabiltzen duten estalki bakoitzeko? Badirudi baietz, baina ez dugu informazioa handirik ukan hori buruz, entzun dugu telebistan eta guzi, ez dakigu ezer ofizialki, ez dugu ezer raso, ez dago ezer. Eta momentuz erantzunak baino galdera gehiago. Voilà, comment ça va se passer, où c'est qu'on va aller, combien ça va nous coûter encore? Nola egin behar da, zenbait kostatuko zaigu berriz. Argindarra, lehen gaiak dagoeneko gastu asko ditugu. Adibidez txokolatea, Le chocolat il a pris 150%. Euneko 150 igo da, baina hori ezin dugu prezioan islatu. Eta gure irabaziak jaisten dira, baina horrela noiz arte. Eta zerga berri hau, prezioan islatu beharko dugu edo berriz ere gu izango gara xurgatuko duena. Encore absorbé, nous de notre côté, je sais pas. Departamentuko okinen federazioak dio legea ez dela berria, baina orain arte ez ikusiarena egin dela, ez dela aplikatu. Eta orain egiten hasiko direla, naiz eta On est adhérent à la fédération de la boulangerie du 64. Federazioko kide den okinonek federaziotik informaziorik jaso ez izana salatzen duen. Chose qui fait que qui nous explique un petit peu ADFen bakoitzak ordaindu beharrekoa kalkulatzeko aukera dagoela diote federaziotik. Zergaren inguruan zalantzak bai, naiz eta helburua batzuek ulertzen duten, papel kontsumoa handia delako. Ideia ez da txarra, da murriztea saborak eta papela gutxio erabiltzea, ez da gazki. Gero nola antolatuko garen, hori ikusiko dugu gero, baina helburua ez da gazki, kontra ez gira. Papela erabili ordez egunero, hartu oialezko sakutxo bat eta egunero etorri honekin eta hola sabor gutxio egiten dugu. Eta gero galdetzen dugu ere paperak behitz eramatea, azken finean erabiltzen duzu croissant batentzako, eramaten duzu etxera eta botatzen duzu direktuki, berria da oino papera. Eta jende batzuk etortzen dira eta 3 bagetentzat nahi dituzte 3 poltsa, eta hori ez da justu prezioa ikusiz, gero botatzen dituzu 3 olako papel 3 bagetentzat. Guri hori ez zaigu hainitz gustatzen egiten dugu, explikatzen dugu guretzat hobeago dela paperak gutxienez behitz erabiltzea eta bestenaz dena elkarrekin hartzea. Denok egin behar dugu, denok. Supermerkatuak eta Baita bezeroek ere, naiz eta momentuz batzuk bai, olokorki ez. Ez aldatzen hori. Etorkizunarekiko arrangura ere bai batzuek, parce qu'on entend tous les jours des boulangeries qui ferment. Gora egiten duten kostuak tarteko okindegiak isten ari direlako, eta zailtasunetan denari traba bat gehiago ezartzea domaia dela dio. Ceux qui sont en difficulté, donc c'est dommage. Eta azkenean zerga hau ezartzen bada, papera erabiltzen jarraitu nahi duten bezeroei ulerkor izateko eskatzen die, kostu guztiak ezin dituztelako beraiengan hartu. Euskal Herriko Ahuntz Pirenaika azaleen taldeak pikika haragia ezagutzera eta dastatzera gomitatu gaitu. Tokiko arraza berezia, askotan ez oso baloratua eta gutxi ezagutua horregatik kolektibo honen xedea balioan ezartzea da. Ezagutaraztea, pikika haragia ezagutaraztea eta balorizatzea bai.
Garaian askoz gehiago jaten zen hauntza, egun ordea ohitura galtzen joan da. Horregatik, sukaldarien laguntzarekin ohitura hori berreskuratzea dute helburu. Bezeroak gehienetan ziren 60 urte baino gehiagoko bezeroak, zen eta haien haurtzaroan jaten zituzten pitikak, baina egia gazteago direnekin ez dute inoiz ezagutu, ez dute inoiz jan hori. Beraz horregatik sukaldariekin lan egiten dugu ere, zen eta pentsatzen dugu jendeak ikusiz jatetxe batean badela pitika haragia, hori pentsatuko dutela eta jastatuko dutela. Eta Lizarrietako kaskoan dagoen hor dago jatetxeko sukaldariak esaterako horrelako platerak eskaini ditu. J'ai travaillé le chevreau de A à Z, tous les morceaux. Donc les abats. Pitikaren zati guztiekin egiten dut lan. Barrukiak foarekin hasirik, entsalada bat egin dut. On a fait une salade de rognon et cœur sur le gigot, donc le gigot. Hanka zitrikoekin sukaldatuta. Aux agrumes. Voilà, on va l'émietter, on va faire des talos de gigot de chevreau. Eduta saieskia barbakoan pasata. On a les carrés. Tu vois les carrés que j'ai passé au barbecue tout à l'heure. Hauxe Lizarrietako hor dago jatetxean eskaintzen dutena esaterako pitika balorizatzeko. Erakusten dugu bezeroei nola eta nondik heldu diren gure produktuak. Eta horiek balorizatzen ditugu biziki garrantzitsua atxematen baitugu. Ez dugu noiz nahi eta zer nahi eskaini. Ez bada produkturik gure lurraldean ez dugu eskainiko. Eta batzutan zaila da, batzutan erresago, baina hori balorizatzen dugu eta plaza hartzen dugu eta hortaz arrogira biziki. Izan ere askotan pentsatu ohi da gustu azkarra duela hauntzak, usaina bezalaxe, baina justu kontrakoa dela gogorarazi dute. Hori da, ez da bat ere azkarra, bildutsa baino harinago da gustuan eta gizen gutio badu. Amaren esnarekin ezitua izan da, esneak ere gustu pixka bat emaiten du haragiari, baina gustu goxo bat. Hauntz Pirenaika desagertzeko zorian izan ondotik bere itzulera egiten ari da. Handia eta sendoa mendian laketzen da eta kanpoko hazkuntzarendako biziki egokia da. Olaiak hauntzekin instalatu nahiko luke eta ikasketak egiten ari daia da Bardoztarra, Anitaren etxean. Duela intz denbora plantatu zen, pertsona gutik egiten zuten gasna Hauntz Pirenaikaren esnearekin, eta egin du hori, eta orain jende anitzek segitzen ari dute, eta bikaina da berarekin ikastea. Kanpoko hazkuntza egiten duten etxaldeentzat bere balorizazioa garrantzitsua da eta Hauntz Pirenaika eta pitika balioan ezartzeko lanean jarraituko dute. Apirilaren 27an, Usadio Zaharra jarraituz hilabeteko azken igandean, ospatuko da aurtengo Nafarroaren eguna Baigorrin. Nafarroa garaia, Baxe Nafarroa eta Euskal Herri osoan zubiak eraikitzea xede duen eguna aurten, kateekin ateak hauts lelopean egingo da. Keinu txipi bat egiten dako joanen urteko LGBTIQ+ bandera eman ginuen hor balkoinan eta erasotua izan zenez ere bai, keinu txipi bat egiten dio lehenik eraso hori eta azkenean norberanen kateak hartu, ateak hautsi eta kate kolektibora batzeko deia egiten dugu lelo horrekin. Bai fasismoaren ikusita nola evoluzionatzen duen hori auge egiteko, baina baita Euskararen gainbehera betiko delako eta hori auge egiteko leloak egiten du ere bai ateak hautsi behar ditugula Euskararen katera ere bai batuz. 1979an lehena egin zenetik gauza anitz aldatu direla diote, baita gure kultura ere, eta urtengo Nafarroaren egunak ere izango ditu aldaketak, bazkariak kasu. Ez da gehiago plaza sokon izanen, baizik eta familien sokoan, eta pixkat malguago izanen da bazkari hori, eta jendeak pixka bat nahi duelaik bazkalduko du, janen nuke berdin self moldeko bazkari batean, eta gero gaueko kontzertuak bele hori izanen dugu adibidez, kaskezuk taldeare bai, SSS, eta hemengo DJ batekin bukatuz gaua. Baigorriko karriketan, amezketako eta uztaritzeko dantzariak eta tafaia eta lekunberriko ziganteak ikusteko parada ere izango dugu. Apirilaren 6tik 30 iraungo duen kulturaldiari dagokionez,
aski aberatsa izango da aurtengoa. Pentsatu gira aurtengo edizioaren dako ere eskaintza albezain aberatsa proposatzen, estilo ezberdinetako emanaldiak, ekitaldiak, horren eskasa baita gure eskualdean, eta bai, helburua da edo nork maitea gustuko duen zerbait eta euskaraz gozatzea, eta aurten kulturaldia hasiko dugu apirilaren 6an, Antxon Teleriaren bakarrizketarekin, nini deitzen dena. Horretaz gain, besteak beste, Xabi Lasaren Ura ez bai da beti gardena liburuaren aurkezpena, Odei Barroso eta Anariren kontzertuak eta musikaldia ere izango dira, Baigorriko baiaran, kulturaz eta euskaraz gozatzeko apiril guztian zehar. Ikusentzuleok, iazko irudiekin doakizue gure gaurko agurra. Bihar arte!